Arratsaldeon danoi, lehendakari jauna, agintariok, pelotariok. Ezertan hasi aurretik, ona sartu baino lehen, batzuk harin sartu zari eta ez dozu ikusi, baina ona sartu baino lehen frontoi txiki zen San Pierre Mikeluneko orok bat dantzataldiek egin dau dantzan. Terranaboko kostaldean kokatutako lurralde frantsesa da, eta komunitate euskaldun oso berezia osatzen dabe, euren banderan gure ikurrina ere badao, eta frontoi bat dau bertan, 20. mende hasieran egindako frontoia 1906 urtekoa. Diasporak emoten dozkuzen harri bitxietako bat da, dantzariak sartu die hor daoz, eta pentsetot danon txalo handi bat merezi da bela. Eskerrik asko, gero txalo gehiago eskatuko zuet, guazen dosifiketa. 2025ko Euskal Diasporaren eguna da, gaur hemen ospatzen ari garena, honako hau Eusko Jaurlaritzak eta Markina Hemengo udalak elkarlanean antolatutakoa, baina esan behar dugu gaur Euskal Diasporak mundu osoan hainbat eta hainbat ekitaldi antolatzen da bezala. Gaurko honetan, lehenengo hitza, Markina Hemengo alkateak, Iratxe Lasar Ramos edukiko dago, Iratxe. Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, jaun Andreok, ongi etorri lehendakari jauna, ongi etorri ere Ander Caballero, kanpo harremanetarako eta Euskadi Globaleko idazkari nagusia eta gainerako agintariak. Eskerrik asko gaur Markina Hemenen diaspora eguna antolatzeko eta bertan izateko aukera emateagatik. Eskerrak ematen hasita ere, eskerrik asko mundu zabalean, Euskal Diasporetan, ibili zareten euskaldunak zuen nortasunari, izaerari, kulturari eta hizkuntzari errotute eta heltzearren eta babesa eta gordetzearren. Gaur hemen gagoz, Markina Hemengo pilotaren unibertsitatean. Ez dago leku hobeagorik gaur puntistei omenaldia egiteko. Baina diasporak ez ditu bakarrik, ez da arrazoi goxuek eraman gure euskaldunak diasporara. Askotan arrazoi latzek ere eraman izan dute eta hori ere ezin dugu ahaztu. Eta horregaitik, eskerrak ere eman beharko dizkiegu, ateak zabalik eta besoak zabalik gure herritarrak hartu dituzten herrialdei. Orain, gurea da txanda, eta gu ere bihurtu gara beste askoren diaspora. Gu gara orain herri askotako gozeteak, gerrateak, eskubide urraketak eta genozidioei ongi etorria eman beharreko edo egoera horietatik iesean dauzen herritarren babesleku eta itxaropena. Eta orain geure txanda da ateak ere zabaltzeko. Beste barik gaur egun alaia da, ospakizun eguna da, zestapuntari ere behar daben lekua emateko eguna da, eta beste barik ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Euskal Diasporaren eguna 2018 urtetik ospatzen den eguna da. Gasteizen hasi eta Markinara heldu arte besteak beste Izpasterren, Ormaiztegin, Donibane Garazin edota Gernikan eginda ospakizun hau. Baina Markina Hemengo honek badauka berezitasun bat. Ditu berezitasun bat. Diasporako egunik edo ospakizunik esanguratsuena, ezagunena eta ospetsuena ospatudan urte berean egindan lehenengoa dalako. Hau da, Boizeko jaialdia egindan urte berean egiten dan lehenengo diasporaren eguna da gaurkoa, eta aurtengoa Boizen jaialdi erraldoia izana, 1000 lagun egon gara bertan, eta Markina Hemengoak zenbat,
eskatuko baneuke zuei eskue altzatzeko, hemenguek kontrolaute dauz, hemenguek badakigu nortzuk egon dien, baina horkuek zenbat eta zenbat egon gara, 100 bat, bueno, 1000 edo lan, ez? Asko eta asko, eta bigarren berezitasune, arretxinako arrixek markinantzako dien ikur bat, beste ikurre zesta punta da, eta zesta puntalariak omenduko dugu zela gaur. Diasporari buruz berbaiten dugunean, pertsonetaz, atzerriko lurraldeetaz, ofizioetaz hitz egiten dugu, euskal kolektibidadeaz, eta zesta puntaren kasuan elementu bat gehitzen da, eta hitz egiten dugu frontoietaz. Munduko zen materialdetan egon dira frontoiak. Markina Xemengo unionetan frontoian badauz munduko frontoien argazkiak gero bisitatu ahal izango dugu zanak, eta frontoiak egon diren toki bakoitzean zestalariak, pelotariak eta euren familiak. Euskal Herriaren izena eta izana mundu osora zabaldu dutelako jasotzen dute gaur zesta puntistek omenaldi hau. Pilotari batzuek munduari bira eman zioten pilotan jokatuz. Horietako bat Etxebarriako Julian Ibarluzea Tarzan izan zen. Bartzelonatik irten, Alexandriara iritsi, Suezeko kanala zeharkatu eta Txinan lehorreratu zen. Handik Mexikora, gero Kubara eta berriz Mexikora itzuli zen. Eta etzen bakarra izan, ez da Urizarra ahaztu behar. Bueno, hemen El Cairo, Txina, Europan lehenengo, gero Txina, gero Habana, Mexiko, da gero etorri zen Florida. Hemen pilotaren unibertsitatean askoren historia hasi izan da. Beste batzuena Gernikan, Legeition, Tolosan, Donibane Loitzunen, Maulen eta Euskal Herriko beste frontoi batzuetan. Ona etortzen dira aurrak eta nerabeak entxeatzera eta ikastera bidaia handia hasi aurretik. Oso berandu. Normalien gazti azte zen, 7-8 urte, da ni 15 etorren zen, porque orduan pelotari asko eguzan Ameriketan, eta beti ni paleta jogatzen eman asko berritxun, eta kirol asko guztu bat ez da, beti gantzulez, futbolin, korrik beti topaten duen ez zarain, ez da, kirol mailan. Bakarrik jun behar zen eban, danok alkarrekin juteko ginen, baina nire bizie, ondiek bizaue, Ameriketan sartzeko, aileu tardau eban. Orduan pelotari sekute zin 10 aurretik, purtxo bat frontoien entrenamentu eta temporada diazteko 10 aurretik jute ziren. Eta ni aile honitzen aurreko egunien, zapatuen, ze bariz eguenin abisa usten patxi txurrukak bizau aile usala, eta barizekuen hartu, eta zapatun aile honitzen ara. Debut haue eskola laboraltik urten da sekjer, zenik enaban afizionetan da jokatu behin. Debutu naban el día 1 de enero de 1969. Ameriketan konditzen, bertan urtien, diziembri. Nik Ameriketan jokatu naban, Tampan 10 urte, Brisbanen beste 4, gero handik West Palm Beacha konditzen, eta zerien West Palm Beachen beste 4 urte, gero Orlando jokatu naban, da gero azkeneko 12 urte zerien, Milforren. Mexikon honitzen 3 urte, eta tarteka hor, egin duen viaje bat egin duen zerabe hor astebete jokatza Karakasa, Venezuelan, eta oso politxe izetezan, ze hainbeste euskaldun bertan zentro askon jokatzezan, eta oso politxe izetezan.
Eta, bueno, gero handik Mexikotik etorri nintzen ostabe hona Euskal Herriera jokatza, eta hemendik, gero Dania jo nintzen. Danian honitzen beste 5 urte honitzen. Hemen azinetzen jokatzen dira, bertoko totorikak emosten kontratu, gengo sistera jokatu neban laut amaikan hemen, txapelketia eta nu gaina arrazateaz Euskadiko txapelketi, kontra txikito eta aramburu kontra, irabazien duen. Eta, bueno, zan boom, ez da, gaina gazte kuadri, huelga hostin, etorri ginen hona, eta jentien iban epizkate peloti ikusi, eta ondo, ez da. Ni behar jungo nintzen, azkenin hemengo bizi moduan, ixe kontrako dalako, dana oso diferentia da, probetiaren mutia juten dezen modun, guk juteko aukeri guztako baten okitxe. Bertan ingurun eitzen dizen txapelketak eta jente gehiago da, eta guztauko baten aukera gehiagoti, da pareja gehiagoti, txapelketak politxoak urtetako, jente gehiagaz, da hori, pareja gehiakin eta. Badirudi zesta puntaren etorkizuna ziurtatuta dagoela neska eta mutilen belaunaldi berriekin. Hori bai, oso gutxik egingo dituzte Amerikak garai batean bezala. Bai, oin hemen gaur egun markinen deukeguz, Laurogeita bat, egun bat fitxa, eskolarrak eta federauekin olako bat deukegu txu. Eskolik topera deukegu. Bai neska eta bai mutil, neska pasko deukeguz.
Eskerrik asko Xemein Abesbatzari eta bere zuzendari Itxaso Jaiori, gero etorriko dira. Euskal diasporari buruz berba egiten dugunean, baina gauza bat astu jate ezati, datorren urtia Xemein Abesbatzak 50 urte beteten dauz. Datorren urtie ospakizunez betetako, urteurrenez betetako urtie eukiko dugu markinen. Euskal diasporari buruz hitz egiten dugunean, Argentina etorten jaku gogora, Argentinan dauelako euskal komunitaterik, atzerriko euskal komunitaterik handiena, eta Argentinan diasporan referente bat izan bada, hori Andoni Irazusta izan da. Euskalduntasunaren bultzatzaile, lagun, lankide, eta gaur hemen Andoni Irazustaren bilo bat dugu, Mikele dago jarrita hor, eta altxatzen bada, danok ikusiko dugun ordan, ze Mikele da muralista paregabea, eta opari moduen kontatuko zuegu Mikele mural bat egiten hasi dela Markinan, horma horretan, diasporaren egun hau beti gogoratu daigun, eta zestapuntari omenaldi hau beti gogoan euki daigun. Eskerrik asko Mikele, eta 10 bat egun barru amaitut egongo dala. Hemen egon ezin izen daben, baina egon nahi eben pelotari asko topatu dugu zor munduen zier, eta milaka kilometroko distantzia hori dida baten konpondu dugu. Kamera bat jarri, mikrofono bat jarri, eta hemen dau eurek bialdu oskuena. Arratzaleon, Ernesto Arriaga naz, Goiebarterra eta Biamin bizinaz. Neue pelotan ibili nintzen, eta 2009 erretiro nintzen. Entzun dotorre setiembrian sortzixen dagoela homenaje bat, eta pelotazalen konture, eta neuri beba guztoko jaten, amendik parte hartzie. Eta seguru naz gaina, jende asko gongo da hortik. Bueno, bezarka handi bat, bialtzotzuete danontzako, eta dano ondo urten daixela. Segi holan, eta gora jaialai. Haupa kuadria, nire izena Alexander Rekalde, Miami bizina, urte askotan, Euskal Herritxe kanpora urte asko, baina beti Euskal Herritxe goguen. Iz batzuk esateko, eskerrik asko benetan antolatzein daben ian sortziko omenaldixe, zestapuntako jokalerientzako, eskerrik asko benetan. Bakarrik esan nahi dut, zestapuntiek mundun zier, Euskal Herrixe beti goixen eron dabela, ni ikusiutena behintzet Mexikon da estatu batuetan lagunek betirako, eta Euskal Herrixe beti goguen. Venga, bezarka da hondi bat danontzako, eta oso ondo pasau ia sortixen. ¿Qué tal? Buenas tardes, aquí desde Cancún, preparando un pequeño vídeo para la diáspora del día 8 de septiembre. Estoy aquí con mi padre, marquinés de nacimiento y de corazón, que espero que hable en euskera. Euskaraz ez. Nire euskeri galute da. Hainbeste urte erdera zeitzen, nitzako gaitxa da euskeri. Erderaz, erreza, parkatu. Os voy a leer, también, perdonar también. Hace un mes empecé a oír de esa fiesta homenaje a los pelotaris. En ese momento escribí en Facebook este pequeño extracto de mi vida. Os lo voy a leer porque siento que resume bien mi vida de pelotari y de expelotari. Yo, pelotari, me despido de Marquina. Mi madre me despide desde la ventana. 1954, 16 años. Una maleta de las de entonces, con más ilusiones que ropa. Palma de Mallorca, Barcelona, Miami y México.
barcos y caminos, muchos caminos que aparecen ante mis ojos, pero hay que elegir el que crees que será el mejor, y yo elegí uno. A veces la nostalgia y la mente te hacen imaginar eligiendo otros caminos, pero cuando miro a mi esposa que lleva conmigo 61 años de casados, quien a su vez es descendiente de otros pelotaris, los Unzueta de Eibar, que también eligieron caminos en su día, me veo feliz de mi elección y más con 3 hijos. El varón fue pelotari también, y más con 3 hijos, el varón fue pelotari también, y 6 nietos, 4 varones y 2 hembras. Cuando alguna vez me han preguntado si amo más a mi tierra que a México, les digo, el amor a la esposa no quita el amor a la madre. Dios os bendiga. Agur. Hola, soy Pablo Aramayo. Soy de Ondarroa, pero vivo en Daytona Beach. Y hay un homenaje ahora el día 8 de septiembre a los puntistas, y es en Marquina, donde, bueno, tengo muy buenos recuerdos, tanto del pueblo, como tengo muchos amigos ahí, como del frontón, el frontón fue fueron los principios de aficionado, fueron en ese frontón, y después también, después de hacer la mili en Zaragoza, después también como profesional, ahí es donde fueron mis comienzos. Bueno, nada, espero que el homenaje os salga muy bien, y gracias por acordaros de nosotros, que se agradece mucho, de verdad, y espero que tengáis un día precioso. Bueno, hurrengo arte, agur. Arratsaldeon, pelotari eta pelotari zale guztixoi. Nire izena Andoni Itxaniz da, Arriaga izenaz jogatzen aban, Goio hartara berez, eta, hain danian bizina. Egun handixe gaur, Lutzako, nonde Markineko frontoen gaina. Seguruna frontoi tope-toperango dana, ambiente itzelaz. Ondo danok pasau deizuela, alan izango dana, seguruna. Amaitxe horretik, neuke bisotzez, eskerak emon da bezarka hondit ez du bat dialtzie, bai hau idei eukibanai edo eukibenei, baitxe gaurko egune, posible, eitxeko, bierra indozuen guztixoi. Eskerrik asko benetan bisotzez. Naskatu benetzuen, publikun tente bai jarretxe zauzen danok, neure partez jake horrezinek eneon, txalo zapara edar bat, antolatzaile guztixia imotie. Eskerrik asko danoit, laster arte.
eskerrik asko Zerutxu dantza taldeari. Esan dotzuet datorren urtien ospakizunez betetako urtia izango dela. Zerutxu dantza taldiek 60 urte beteko dauz. Eta hemen dantzatu da bena, San Miguelgo espata dantza izen da, San Miguel egunez, agorrilaren 29 ilonen 29 arretxinan dantzatzen da bena. Baten-batekan arretxinan ikusi nahi izen eskero, badakizue. Musikak, dantzak eta atzerritik jasotako mezuek girotu dabe, ambientie, eta hon, sextapunta, hemendik kanpo jaialai izenez ezaguna, eta sextapuntalari guztiak omenduko ditugu. Gaur aste betiko agurra emon gehuntzen Javier Gizasolari, eta izar berri bat piztu zan sextapuntalarien zeruan. Zeru horretan, sextapunta eskuan dutela dauden izar guztientzako omenaldia ere bada gaurkoa. Pelotari guztiak kantxa honetara deitzi ezinezkoa izango zan, eta orduan 20 aukeratu doguz, eta pelotariekin batera euren emazteak bebai eurak izan dielako familiaren eta komunitatearen zutabe oinarri eta euskarri, eta sextapuntalariek jasoko da bena, da Jose Angel Uberuagak, hor dau jarritxe, eta zetan basa mundu guztize jakingo dau nor zaren. Ubek egindako eskultura baten irudia jasoko dabe, hemen dago irudi hori, eskultura bera markinen geldituko da, eta uste dut markinako frontoiaren vitrinan egongo dela, danok ikusi ahal izateko, pilotaria eta bere itzala izena jarri dotze artistak eskulturari, komposizio poetiko eta koreografiko ezin hobea irudikatuz. Eta orain lehendakaria, Ander Caballero kanpo harremanetarako idazkari nagusia, eta Ziortza Olano kanpoan den Euskal Komunitatearentzako zuzendaria behar dodaz hemen omenaldia egiteko. Nik ez dut nahi ingo, ez? Eskerrik asko. Bueno, eta orain, ia ondo urteten dozkun. Pentsatu dugu, ekitaldia asko ez luzetzearren, nik deituko dodaz pelotariak. Pelotariak etorriko dira, eta zuek ez dozu etxalorik egingo 20 urten arte. Eta horrela, dana apur bat harina jongo da. Badakit txaluek eitxeko kriston gogu eukiko dozuela, ze batzuk oso historia bitxixe daukie, baina ia aguntetan dugun, eta amaiera nahi osuen beste txale ingo guz, bale? Hasiko gara? Ia proba gainditzen dugun. 16 urterekin joan zan Ameriketako estatu batuetara. Tomas Goiogana gaur bakarrik etorri da, kantuen behin dau, koruaz, baina hemendik Rosarito Barrutiari besarkada bat bialdu nahi zuegu. Tomas, zure txanda, Durangotik datozkigu Rafa Gorroño eta Maria Angeles Goti, Rafa be gazte, joan zan, 18 urtegaz, ez da, atzerrira. Eta berritxu arronek 13 urtegaz urtean etxetik Kanarietako frontoian jokatzeko, eta 16 urtegaz Ameriketara joan zan. Javier Argoitia eta Mari Carmen Gorostola, ez da txalorik egin bierron, 30 urte egine bazan estatu batuetan, eta hainbat titulo irabazi, Txikito Bolibar, edo Jose Antonio Illoro, eta Kontxi Alkorta. Berritxutik estatu batuetara 16 urtekin joan zan, eta ez da urte asko ondino jokatzen ikusten gendule, Feliz Espila eta Raquel Goiogana. Urrengo pelotariak be gazte hartu eban atzerriko bidea, 16 urterekin Zumaiatik lehenengo Milanera eta gero estatu batuetara, Iñaki Osagoikoetxea.
Zestapuntako nazioen liga irabazi berri da aurten, eta esango nuke gaur egungo zestapuntaren panorama honetan izarra hundienetakoa dela, Aritz Erkiaga, eta belaunaldi barrikoa dugu urrengoa, Einaut Urreisti mutrikuarra. Mutrikutik Baionara egingo dugu salto, bere karrera profesionalean 39 titulu lortu dituen Erik Irastortza hartzeko. Iparraldean geldituko gara, urrengo bikotea aurkezteko, hauek dira Karresetik dator lehena eta Miarritzetik bigarrena, Serge Camus eta Pierre Etxeberri. Esango neuke gainera Pierre, dala Estatu Batuetan jokatu eban iparraldeko lehen pelotaria, ezta? Uste dut hori konta hostiela. Eta zestapuntan gizonen nagusitasuna nabarmena bada ere, azken hamarkadetan emakumeak leku garrantzitsu bat hartu dabe kirol honetan, eta emakume pelotari izan diran eta izango diran guztien omenaldi moduan, Berritxuko zesta eskolatik datorkigu Ziara Arano Argoitia, Mutrikuko Danok Bat pelotazale elkartetik Eneritz Lizardi, eta Markina Xemengo zesta eskolatik Alize Arriaga. 18 urterekin Ameriketan pelotari eta orain Mutrikuko eskolan irakasle, Jon Goixerri eta Itziarlete. Galtzen ari den ofizio bati eusten dion bakarrenetakoa da bera, pelotari izan, eta gero zestero bihurtutako Baionarra, Logen Sorozabal. 18 urte profesionaletan egin ondoren, masajista egin zan Aulestiarra, Kepa Ibarra eta Maria Angeles Urresti. Filipinas, Macao, Florida, Las Vegas, toki guzti hauetan jokatutakoa da Juan José Zelaya Atango eta Elena Otazua. Pelotari, kantxako epaile eta iaz 100 urte bete zituen Bartzelonako Klub Baskoniako kidea. Gasteiztik, Jose Luis Argote eta Teresa Torres. Markina Xemeindar pelotari honek New England Basque Club sortu eban, eta bere izena da Roberto Gerena Barrena edo guretzako Larrine. Eta azkenengue, pelotari izen zan, eta honezan doztie, pelotari zen hartien hemen deitzen dutze zuela, Estatu Batuetako konsule, naizta Estatu Batuek ez daukie konsulik, ez? Baina, bueno, gure konsul propioa, Eusebio Etxebarria eta Mari Carmen Etxebarria. Txalo, on bai! Bueno, nahiko azkar egin dugu eta oso ondo portatu zari, Orain, familia argazkia egin behar dugunez, guazen pixka bat antolatzera. Lehendakaria hemen, eta pelotariak Tomas, Mesedez, etorri, Ziortza Ander, eta horratzien eskutauzarienok, etorri honutz. Venga, atzien, argazki bat eitea goie, zia danok agertzen garen, bai? Venga, neskak. Bai, arutza bajun biozue. Holan. Bai, ez da benai. Zuek aurrera etorri biozue. Ez tozuen nahi baina. Katxiz. Venga, horra. Holan. Venga. Ia.
Zelan ikusten dozue, ondo? Eskerrik asko Zerutxu dantza taldeari eta Markina Xemengo erraldoiei bebai. Ez dakit inoz erraldoi batek agurra indotzuen, gaurko oso berezixe izena. Eta lehendakaria izen ezik beste danok zuen eserlekutara barriro, orain lehendakariaren txanda izango da eta. Eskerrik asko. Sailburuak, alkatea, aldun nagusia, herri agentari eta ordezkariok, jaun-andreok, arratsaldeon guztioi. Ohorea da eta plazerra da gaur zuekaz, guztiekaz batera diasporaren eguna ospatzia hemen Markina Xemenen. Euskaldunok mundura zabalduz lortu dugu herri bezala eta ongizatean haztea. Etxetik urrun landutako harreman eta aukera berriek, etxea eraikitzen eta eraberritzen lagundu digute mendez mende. Beste herriek arrastoa utzi dute gugan, eta guk ere utzi dugu haiengan. Gurekin dugu hemen adibidez eta lehenengoan aipatzen zen San Pierre eta Mikeloneko dantza taldea orok bat. Lurralde honen banderan ikurrina agertzen da Euskal Arrantzalek utzitako arrastoaren erakusle. Gaur itsasoko amaren egunean ere, hau konbeni da gogoratzea. Eta gurekin zaudete ere Euskal ikur ezagunetako batekin lotura dozuen hainbat lagun, zestapuntaz arienaz. Gurean sortutako kirola, munduarena ere bada momentu honetan. 110 urte pasa dira Txikito de Ibar delako pilotariak lehen aldiz Argentinan jokatu zuela. Garai batean, Estatu Batuetan, Italian, Belgikan, Marokon, Egipton, Filipinasen, Indonesian, Venezuelan, Txinan, Brasilen, Kuban edo Mexikon ere jokatu egin zen. 1978an, bakarrik Floridan, datutxo bat emoteagatik, 10 frontoi zeuden gutxienez. Urrezko aro hartan, 1001 pilotari profesional inguru zeuden, eta 3000 langile profesional bere inguruan.
Haietako asko hemen jaioak, markina semeinen ofizioa ikasitakoak. Euskal Kirola zen, Basque Sport, High Alai Players, gure herria, gure kultura eta gure hizkuntza lau haizeetara zabaltzen lagundu zuen. Gure enbajadoreak izan zineten puntistak, komunitatea sortu eta elkar babestu zenuten. Bidea erraztu zenieten gaztei eta atzetik zetozen guztiei. Erretiroa hartu eta gero, batzuk atzerrian geratu dira, bideoan ikusi dugun bezala, eta proiektu profesional berriak jarri zenituzten martxan. Beste asko ere, zorionez, gure herrira Euskadira bueltatu zineten. Ziurrenik, gaur egunez ginateke gai izango, pilotarien lanak gure herriarentzat izan duen eragin ekonomikoa eta nazioarteko proiekzioa behar bezala kalkulatzeko. Ziurrenik ez gara gai. Eta ziur aski, ez gara erabat jabetzen gure pilotariak Euskadiren izen onaren, gure nortasunaren eta kulturaren benetako enbaxadore bikainak izateak ze suposatu zuen eta ze suposatu duen gure historian. Baita gure kanpoko irudirako unerik zailanetan ere. Euskadi globala saretzen lagundu zenuten eta laguntzen duzue. Horregaitik, eskaintzen dizuegu gaurko diasporaron eguna. Zorionak gaurko omenaldia jasotzeagatik, merizitako omenaldia bai da, eta mila esker Euskal gizartearen izenean egindakoagatik. Mila esker. Nazioartean, jauzi berri bat eman behar dugu, dauzkagun erronkei aurre egiteko eta gure interes sozial, ekonomiko, kultural eta politikoak babesten jarraitzeko. Mundura irteten den herri bat izatetik, Euskadi, munduan partida jokatzen duen herri bat izatera pasa behar dugu, askotan esan dugun bezala. Joko honetan aditua den lagun batek behin erakutsi zidan, tantoa prestatu eta landu behar da, gero aurrean bukatzeko, ez da? Guri ere asmatzea dagokigu, partida jokatu eta irabazteko. Gure aurrekoak egin zuten bezala. La ley aprobada por el Parlamento Vasco en 1994 por unanimidad permitió estructurar durante 30 años la relación institucional entre Euskadi y nuestra diáspora, sosteniendo la red de Euskal Etxeak. Respondió a las necesidades y a la mirada de aquella época, hace 3 décadas. Partiendo de todo ese aprendizaje, hoy necesitamos una nueva ley. Una ley que refleje los cambios experimentados por la comunidad vasca global, por la comunidad vasca en el mundo. Una ley que parta de un concepto de diáspora renovado y ensanchado, que contemple los vínculos culturales, emocionales, digitales y políticos y la diversidad de trayectorias migratorias. Una ley que contribuya a hacer de la diáspora un activo estratégico para la proyección exterior de Euskadi, de nuestro país, también para el intercambio de talento y para la diplomacia ciudadana. Una ley que reconozca a cualquier persona nacida en Euskadi y residente en el extranjero, a las personas que tengan nacionalidad o ascendencia vasca y a cualquiera que demuestre su deseo de pertenecer a la comunidad vasca, pues comparte nuestra identidad. La hemos denominado a esta comunidad como Affinity Diáspora, con un nuevo marco de derechos y de servicios, órganos más abiertos y modernos, una ventanilla única para la asistencia, la información y herramientas también de participación digital. Siguiendo el modelo de los países más avanzados y los estándares internacionales como el Pacto Mundial para la Migración o las recomendaciones de la OIM. Y con estos ingredientes estamos hoy trabajando en el Gobierno y preparando la nueva Ley de Ciudadanía Vasca en el Exterior, que esperamos aprobar el próximo año 2026, y nos gustaría que fuera como en 1994, con el consenso de partidos, de agentes y de todos aquellos que habéis pertenecido o pertenecéis a eso que denominamos la diáspora. Bukatzera noa. Esan nahi dut gauzatxo bat. Gaur bertan jaso dugu Estatu Batuetatik, Texas Estadutik, gaur rekonozimendu ofizial bat egiten dela gaurko egunari. Han senatari batek, antxiak, markinarra, jatorriz, egonda honen atzean, gaurko eguna eta zuen
ekarpena pilotan eta zesta munduaren ikuspuntutik eta baita ere diasporaren ikuspuntutik hori aldarrikatzen eta gaur jaso dugu adierazpen ofiziala, beraz, zorionak baita ere, zentzu horretan. Eta nahiko nuke gauza bat ere gogoraziz. Joan den ekainean, Euskadiko pilota selekzioa nazioartean lehiatu zen lehen aldiz ofizialki. Guztion elkarnanari esker. Mugarri bat izan zen. Egun handiak izan ziren, eta ez dira azkenak izango. Ez dira azkenak izango. Elkarrekin jarraituko dugu ametsa egia bihurtzen. Urte zailak pasa ondoren nostalgia atzean utzi eta piztualdi ederra izaten ari da zesta punta gure herrian. Ari da aurrera iteko bidea topatzen. Aipatzen ziren zenbat neska, zenbat mutil dauden hemen bertan, ezta? Herrian eta eskoletan. Guk ere beste horren beste egingo dugu. Hau ez da lege erreforma hutsa. Aukera bikaina dugu Euskadiren eta Euskal Herritar globalen arteko harremana birpentsatzeko, inklusiboagoa, emankorragoa eta modernagoa izan dadin. Maleta ilusioz beteta daukagu, eta lana iteko gogoz ere bai. Beraz, elkarrekin jarraitu dugu eraikitzen herri ireki, justu eta aurreratua. Elkarrekin edatuko dugu gure protagonismoa munduan, Euskadiren protagonismoa munduan, eta elkarrekin egingo dugu txik-txak hori. Mil esker guztioi eta zorionak. Eskerrik asko, lehendakari. Amaitzera goaz, baina 3 etapatan amaituko dugu. Bale? Gaur ezin dugu gauzak hain errezain. 3 zatitan. Lehenengoa, musika, euskal musika eta umorea uztartzen da bezan talde bada. Izena be, nahiko zelebrea dauke, eta izenaren jatorria galdetu ezkero ondino zelebreagoa, baina oso kuriosoa, nik gaur jakindot, ezin dotzuet esan, beste baten igual, Tioteronen semeak.
Eskerrik asko, eskerrik asko. Aio, aio. Hala, torri honutz, zuek. Bueno, ze behiken du jatzue lehenengoe, ondo ez da? Animaue. On, bigarrena, eta hemen zuek parte hartu behar duzue. Xemeina bezbatzagaz, baina hemen aurrien ipini, bai? Xemeina bezbatzagaz, dano kantau diogu, Tomasek danetatik egiten dau gaur. Txoriak txoria besta goiez. Baina abestera goiez, xemeina bezbatzan laguntziaz. Orduan, zuzendari zai jaramonen bihotzegu. Eingo gune da. Lehenengo itxi, eurek hasi da izezela tono egoki baten azteko danok eta ez bakotxak nahi daben tonalidadien, bai? Orduan, eurek hasiko die eta guk jarraitzuko dugu, baina itxaso jai hori jaramoneinez, bai? Venga, itxaso, ia danok ondo iken dugun. Txalo bat. Nahiko ondo tonu eta hori ondo, ez? Bale, eskerrik asko danoi, eta ondator momentoik gatxena inungo dudabarik. Gatxena, azkenengo hirugarrena, eta da, lehendakarize Ander eta ziortzari barrio esamiotzioetona etorteko, zuei be gitxi gora bera lehen egon zarien toki zen, eta hortik zier, sakaban otute zauezen, pelotari izendakoek mesedez, etorri bebai kantxara, nahi oguleko zuekin danokin argazki batein. Bai? Zelan ikusto zue? Ez dakit bat emat mobitzen ikusten da. Venga, animo! Eta zuek hori eitzen dozuen bitxartien, pelotari izandakoek ogoratu, irudi hau honen kopia jasotzeko aukera izango dozuela maiko erregistroko mailan, publikoari gogoratu mokadu bat hartzeko aukera eukiko dozuela hor, inok ez dozte jaramonik egiten, baina jarraituko berbetan. Eta amaitzeko eskerronak eta zuek txalo bat behemon bikotze zue,
Markina Xemeingo udalari Eusko Jaurlaritzaren izenean mila esker gaurko eguna hemen ospatzea posible egitearren, baita erraldoiei, Zerutxu dantza taldeari, Xemein abesbatzari, Mikel Eirazustari, Uberi, San Pierre Mikeluneko orok bat dantza taldeari, Tio Zeronen semeak taldeari, eta euren estanekin ekitaldi honekin bat egin duten Euskadiko pilota selekzioari, Jaialai Events, Utxo Jaialai eta Retroalai enpresei. Eta zelanez, mila esker zuei danoi, eskerrik asko etortearren, eta benga, ia horrek txaluo konselan entzuten dien. Iepa, hurrengora arte, agur!